mordo ederki heldua. Etorri zitzaion jateko gogoitzia. Abiatu zen alde guztiatik aztertzen nondik igo ahal zezakeen mordoak zeuden tokian. Ez zuen igobide onik aurkitu. Igoko dut landarekin. Ordea, nola mahatxaren adartxo eta haienak ziran argal, indar edo sendotasun gabeak, zerbait igo zuenean, erori zen lurrera, ernegatu behar zuen mordo ederrak ikusi eta ezin harrapatua. Aitortu nahi ez zuen bere ezin hartua eta dio eztargarrizat. Mordo horiek ez dira oraindik ondo heldu, gaitz egingo liakete jango banitu eta hala hobe luz ez jatea. Biktimanek adierazten du zuhurtasun eta asko jakin izatea dela noizbait ez dakigulakoa egitea. Horregatik Ondo da noizbait nahi eza erakustea, eta jakinda ez jakinarena egitea.